Kaixo, ongi etorria. Erroketa bat dugunean, jakin behar dugu, erroketa hori berreketa moduan jartzen. Baina gertatuko zaigu, berreketa hori atako zaigula zatiki. Hori nola egiten da? Adibidez, hemen baldin badugu, ikusten duzun bezala, n error a, ematen du, a honek zer dula berretzaile bezala, bat, ez da ez du ezer, baina n hau da bere zatitzailea, pasatzen da zatitzen. Eta hemen ere bai, bere berretzailea 10 da, n hori da bere zatitzailea. Horrek esan nahi du, ni baldin badut adibidez, hemen bi dago, baldin badut hemen 6, izango litzatekela. Bi hau zatitzen pasatzen da. Eta goian ze jartzen dut, honen bat hori, ze berretzailea bat du. Horan, hau edo berdina izango litzake, bi modu daude idazteko. Horan, guk batzutan hau erabiliko dugu, eta beste batzutan hau. Biak dira baliokideak. Eta zergatik dira baliokideak, guazen ikustea beretan arla den. Zu badakizu, bali badunik 3 erro 8, gubak egu bidela, ezta? Zergatik da bi? Bi berriru 8 delako. Hemen ere berdina ego dugu. Guazen ikustea berdina den. Zer egiten da? Egiten dena da hau, emaitza, a ber n, ber n, atea baztegu a. A ateatzen alda. Zer egiten da berretzaile baten berreketa dagoenean bidertu, ez da? Egiten da horrela. Bider n. Eta nola da? Hemen bat jartzen bat dugu, bat bider n, n. Eta n bider bat, n. N zati n, bat. A. Azaldu dizut, zergatik den, orduan hau, eta hau, berdina. Orduan, guk hemenik aurrean, erabiliko duguna da, askotan, erroketa moduan dagoena, bihurtu, berreketa. Eta orduan, eragiketak erresago egin daitezke. Hortarako, hasiko gara, ariketa hauek egiten, eta nik uste dut, derekin bat egiten badezu, berresago zaizula. Pasa ezagun hau, erroketa moduan. Jakingo zenuke pasatzen? Pentsatu. Jarriko dugu horrela orduan. Zer gelditzen zaigu erroketaren barruan? 7 ber bat. Bat ez dugu jarriko. 7. Eta hemen, zatitzailea, 5 hau, pasatzen dela honean. Hori bai, ezta? Hurrengoa, jartzen dugu erroketan. Zer gelditzen da barruan? 11 ber, 3. Osoak barruan gelditzen dira. Zer pasatzen da horrean? Zatitzailea, 4. Erresa, ezta? Behar da igual, esplikazioa zailagoa izan da, baina gero egiterakoan simpleagoa bihurtzen da, ezta? Eta hau, orain pasatuko dugu erroketatik berreketa moduan. Horan, 3 hori pasa behar dugu zatitzen. Geldituko litzake horrela, ezta? 2 ber, minus 4 zati, 3. Simplea, ezta? Hau, berdin, ezta? Hau pasabarko dugu, zatitzen. Geldituko litzake, minus 3, kontuz parenteziarekin, ezken du eta berdina. 5 zati, 9. Hurrengoa, hemen arazo bat dugu. Esate bai dute kalkulatzeko, zer egin beharko duke, beti deskomposatu. Badak ez 125 deskomposatzen, ez? 125, egin barra, zati 5, atatzen da 25, zati 5, 5, 5, 5 berriru. Horren horrez, jarriko 5 berriru, ber, eren bat. Nola egiten dau? 3 bider, eren bat. Zenbait gelditzen zaigu, badakizu ez, hau da bat, 3 bider bat 3, bat bider 3, 3, 3 zati 3, bat. Horren, emaitza izango izateke, 5. 125, ber, eren bat, 5. Eta hemen, deskomposatu bat dugu, ezta? Baina ez dugu horrela deskomposatuko ingo dugu, zerbait bider bere burua. Zergatik? Hemen bi dugulako. Ikusten duzu? Horren ingo duguna da, 6 ber bi. 6 bider 6, eta pasei, karratuan. 6 ber bi, eta kanpoan, 3 berdi. Horrek zenbaten baten du? Ematen du. 2 bider 3, 6, eta hemen 2. 6 zati 2, 3. Horran, 6 berriru izango izateke baitza, edo
esaten badi dute kalkulatzeko, egin beharko nuke 6 × 6 × 6. Orduan, ikusten duzu bezala, pasatzen dugunean errometatik modu ontara, berreketa batean, nun berretzailea zatikia den, eraiketak egiteko erresago egiteko zego. Ulertu duzulakoan sarrera hau, eta oso importantea da hau, pasatzen jakitea, beste bat arte, agur.